alde hortarik, uste dut Europarek munduaren biherenak tabula rasa bilakatu dituztela, bereziki Agus filosofoak aipatu duen ni horren gainean. Desjabetu ditu hainbat eta hainbat jende eta herrialde beren memoriatik, beren historiatik eta historiatik kanpo jarri ditu 500 urtez kasik Europak. Eta orain desafioa da, azken 50 urte hauetan, menperaturiak guziak hitza ematea eta hitz hori entzutea. Ez da bakarrik ematea, da ere entzutea eta Europar sistema kolonialak edo postkolonialak menperaturien entzutea, diskurtsoak entzutea, ulertzea eta behar bada posizione politiko zenbait ere zalantzan ematea mundu orekatuago, mundu justuago, mundu haugidetasun gehiagorekilako mundu baten osatzeko. Uste dut tabula rasa egitearen, bereziki Hego Ameriketan, Euskaldunak izan dira lehenak. Espainiako armadarekin, Espainiako soldadoekin, Elizarekin batera hainbat eta hainbat kultura suntsizerat eraman dituzte. Hori egin da. Eta ere denbora berean Hego Ameriketan liberatzaileak ere izan dira Euskaldunak. Bolivar bezala edo olako figurak. Gu beti alde bietarik ibili gara. Gero beste aldetik, Frantzia aldetik ere kolonizatzaile hainitz eta kolono hainitz izan dira Euskaldunak Algerian, Marokon, Tunisian eta hainbat herrialdetan, Frantziak konkistatu hainbat herrialdetan. Eta beraz hor ere, nola egan, gure jokamoldea ambigua izan da, bi aldeetakoa. Eta gaur, batzuek zailtasunak dituzte gure ambiguitate horren onartzeko. Ena uste dut hortik abiatuz euskalduntasunaren, nola egan, irudi edo sendimendu indartsuagoa, mamitsuagoa, orekatuagoa eta behar da zintzoagoa ere eraikitzen saiatzen ari girela. Ez dut demorarik ukan, baina nik asko maite dut ez biolentziaren filosofia hori. Entzuketa absolutuaren ariketa hori. Eta behar bada, garaia da Europarentzat eta guretzat entzuketa absolutu horren praktikan emateko.